Ongietorriak sexuan hasi ezi saiora, saioko hurrengo programera. Eta hemen ibiltzen gara itxasotan ni ez, bueltaka ze gai haunitz okurritzen zezkigula ez, eta interesgarriak direla. Egi da, pixket nahi ginularen enfokatu igual gauden momentu bai sozialan, bai ez gaur egungo kontestura ez, nolabait. Eta hor dekartzen ginen, saio honetan, solastea konsentimentuan garaian gaudela, ez? Eta orduen haunitz aitzen dugun hitz bat dela, ez? Solas egiten dugun hitz bat dela, eta pixket nahi ginen, karri ez, eta zuen ganare bai nolabait luzatu kontsentimentue, eta hasi pixket kontsentimentue zer da, ez? Edo zeri deitzen jogun kontsentimentua. Bai, zer da, eta batez ere ez, harreman intimoetan, bikote harremanetan, gure sexualitatean ere nola, ez, hitz honek duen eragina, nola transformatzen dugun, zer bilakatzen daen, ez, pixkat honen inguruan nola baitere, hausnartzea, ez, eta etxean zaudeten ontzat ere, ez, buelta bat ematea, ze konsentimendua, igual hasi gaitezke ez, konsentimendua nondik datorren, eta ez dakit azaldu nahi duzun. Hasi zaren ez, jazta. Bai, konsentimendua azkenean ez da nola baitere beste pertsonari edo gure buruari ematen diogun baimen berezi bat, ez? Zergatik esatu dut baimen berezi bat dela? Baimen bat dela afirmatiboa dena, ez? Hau da, hau nahi dut, bai, izango litzateke, ez? Eta orduan, hola labur-labur azalduta, ez? Zer gertatzen da, batzuetan, gure harreman intimoetan ez gaudela etengabe galdetzen, hau nahi dut bai edo ez, ez? Baizik eta ematen den prozesu bat dela, ez? Eta batzuetan ez dakit egunero etengabe, ez? Galdetu behar dugun, zere oso, ez dakit nola esan, oso zerbait arrotza izan daiteke etengabe denbora guztian bai edo ezetz bat bilatzen egotea. Bai galdetzen eta bai erantzuten, ez? Elkarrizketa bat bihurtu daiteke sexu joera bat edo dantza bat edo harreman bat izan beharrean, ez? Orduan, horrek ere duen alde ona da, etengabe baieztatzen ari garela, gauden pertsonarekin nolabait ere badugula bere baiezkoa, baina hau trampa edo bigarren edo atzetik dagoen zerbait da, ez? Eta orduan guri sexologoei gustatzen zaigu gehiago hitz egitea konsentimenduaz, ez? Hau da, konsensuaz, hori da. Nolabait ere bilatu dezagun gure artean zer nahi dugun, zertara jolastu nahi dugun, zer da bilatu nahi duguna, zerren esperoan gaude, eta nolabait ere adostasun hori hitzez bada ere, edo gorputzek adierazten duten horrekin bat egitea. Horrek esan nahi du konsentimendurik ez dagoela? Ez noski, baina bai da bilatzea etengabe, batzuetan gorputzek adierazten dutenarekin nahikoa da, esateko ez hemendik ez ukitu horrela, edo dena delakoa. Eta batzuetan bai noski hitzak erabili behar direla adierazteko hau gustatzen zaigula edo zaigula gustatzen, ez? Batzuetan baietz adieraztea hau gustatzen zait ere polita da, nik badakidalako agian hori gustatzen zaidala, baina beste pertsonak ez daki egiten ari den hori, edo egiten ari dugun hori gustoko udala, ez? Tarduan, bai, horrela gustatzen zait, edo emaidazu berriro masaje bat hemen, ez? Horrek nola baitere baiestatzen du bide honetatik, abentura honetatik baietz, ez? Hau da, improvisatzen dugunean bezala, ez? Improvisatzen dugunean eta bai aurrera denbora guztian. Nola baitere konsentimendua ez, konsensua izango lehetzeteke hau, ez? Denbora guztian nola baitere dantza bat non esaten dugun bai aurrera, baina momenturen batean ere izan daiteke onaino eta aski da, edo horrela ez dut nahi, baina egidazu horrela, ez? Hau da, nola baitere elkarrizketa bat asko sakonagoa dena, bai, konsentimendua baino asko sakonagoa den hori bilatzea izango litzateke. Bai, eta pixke bat sartu duzu terminoare bai, ez? Kontsentsuaren barruan. Uste dutelako ere ez dela kontzeptu iguala sozialki biltzen dugun konsentimentua erabiltzen dugunean, ez? Eta plazaratu behar izan dugunean eta zimarratu zer den kontsentimentua, eta planteatzen dugunean pixke bat eszenario bat kontsentsua ematen aldenean, ez? Osa, kontsentsuan barnean bai ematen duela aukera gehiago, ez? Edo aukera behintzat joku baten barnean, ez? Mugimendu hauek emateko, ez? Egi da, erderaz, ez? Espainolez konsentimiento da,
sentidoa bezala, zentzua bilatzen duela, ez? Eta nola, zentzu hau, harremanen zentzua eraikitzen gaten garen, eta unitzetan, jo hau, sexualitatearekin dugun begira eta jarrerekin ikusten da, ez? Direla zestatzeko, direla baieztatzeko, eta mugitzen gara ezetz eta baietzetan, eta orduan bapaten gaude terreno batean edo eremu batean aigarena gauzak baimentzen. Ez? Eta orduan bai eskatzen du norbaitek galdetzea, hau nahi duzu, eta nik erratea bai. Aldiz, mugitzen bagara, kontsentsuaren terrenoan, igual ematen duela, erekitzen dela eremua gehiago desirak plazaratzeko, baimena hemen baino da, hau desiratzen dut. Ez? Osa, igual direla, bi termino ezberdin, eta iruditzen ezkitera arron interesgarriak biak ere, baina nolabait pixka bat ere bai begirada desberdin emateko batez ere kontsentsuari, kontsentsuak erekitzen dazkigu begie gehiago, joku aldetik, gehiago baimena baino desira, ez, igual, bertze... Eta, bueno, dudik gabe, bi persona responsabilidadeekin, beren limiteekin, beren baimenak eta desirekin, ez? Eta hor, ja badago joku hoi sortzen dena, ez? Mugekin, ez mugekin. Bai, eta batzuetan mugak beharrezkoak direlako ere, bai, ez? Orduan, bueno, batzuetan igual arrotz sentitu gaitezke, ez? Muga bat jartzen, baina mugak ere beharrezkoak dire. Batez ere nirekin, nire buruarekin zintzoa izateko, eta hau oso importantea da beste pertsona batekin gaudenean, ez? Ni ez banaiz nire buruarekin zintzoa, eta orduan zerbait egiten baldin badut bestea gustoko izateko, edo zer dakit nik, egin behar delako, edo... Orduan horri gara nolabait ere trampa bat jartzen, baina nori, gure buruari, ez? Bai. Orduan horre ere muga jartzea eta esatea ez begira onaino edo hau ez gustatzen, importantea da. Eta ez da ez erakargarriagoa izango mugak ez jartzea, ez da ez hobea, ez txarra izango, ez beharrezkoa den zerbait dela, denok behar ditugu nolabait ere mugak, bestela, wow, nolabait ereko askapen osoa baldin badago... Ez que ez bai, nire ustez ez delako askapen osoa, denak ez du balio. Erran edo, nik ez badu nire mugak respetatzen nik negoik, nire buruak ere, eta ja, zer eranik ez bertze batek, ez naiz aske sentitzen nahi, ez? Iduridu mugak ez daudenean zentzu hontan, ez? Olasean, sentitzen zarela aske eta denak balio duela, eta justu denak balio duen hortan, igual, niri sentitzen naiz deseroso, sentitzen naiz, bueno, mila sentsazio justuki ez direnak bat ere, ez, aberasgarriek. Ez baten dako, ez bertzen dako. Eta hau da, nire mugak zauntzeak egiten du bertzeak ere bai, bertzei transmititu alizatea zein diren nire mugak eta ikastea oneraino, eta hau da, nire muga bat. Bai, ze batzuetan mugak ez jartzea ere, ekardezak ere kalte bat, ez? Zintzoa ez banaiz nirekin, kriston kaltea izan daiteke niretzat hau, eta batzuetan, bueno, ez da zaila izango, mugak jartzea, ez da erraza izango esan nahi dut, baina egia da mugak beharrezkoak direla bestearentzat ere, ez? Orduan, bueno, ze kalteak ere baietz eta ari banaiz denbora guztian, baina egiten ari baldin banaiz gustatzen ez zaidan hori, segun aski gero sentitu dezakedana izan daiteke mina, izan daiteke deserosotasuna, izan daiteke ez, hainbat gauzak desatseginak direnak, eta nolabait ere kalte egingo didatena zuzenean niri, ez? Jo, eta upasten da sexualitatean eta bertze eremutan ere, baina unitze batez ere sexualitatean dela zerbait egin behar dugunean, ez? Obligazioz batzen dakunean zerbait egin behar duena, eta justuki horrek generatzen dakuna dela nire buruan deseroso sentitzea, ez batzutan arroztea zure buruakin ere, ez? Eske ez nuen nahi. Ez, edo, ez bakarrik praktikak izan beharra direnak deserosoak edo bortitzak, baizik eta igual, guretaz espero denoi itea, ez? Erran nahi dut, espero balima da neska emakume batetaz, badakigun zer espero den ere bai guretaz, ez? Baina, eta hori balima da egin behar dugun guzie, ni hor sentitzen naiz arron galdu, arron mugatue, modu esterno batean, ez? Eta horrekiten hau nire buruekin esentitzea zintzo, ez diakitea seguro, non dauden nire limiteak eta non dauden patu dazkideten limiteak, orden joku hori mugena eta limitena, ostras, da arron konplixo eta arron interesantea, zein beharrezkoa. Bai. Zein beharrezkoa dugun. Bai, guztiz ados. Ez? Eta obligazioak batez ere kentzen duela askapenan magia hoi, ez? Aldiz mugak ustut ez dutela askapenan magia hoi galtzen. Bai, eta mugak adieraztea ez da, ez duzula pertsona hori maite, ez duzula horrela nahi, ez duzula momentu honetan nahi, baizik eta da, esatea, ez, onaino ongi nago eta listo, ez? Hau beste saioren batean uste dut aipatzen genuela, ez? Batzuetan, ez, ligatzen dugunean pertsona batekin, igual erabakitzen dugula onaino eta nahikoa,
Eta jazta, eta hori da muga bat niretzat, baina niri hon egingo didalako muga hori hor jartzea, ez? Baina egia da batzuetan besteekin gaudenean, zalantzak sortzen zaizkigu. Esaten baldin badiote ezetz, igual uste du dela ezetz betiko, eta ez da, igual ez horrela, edo ez gaur, edo ez, ez? Edo ez hemen, ez dakit, portal honetan, diskoteka honetan, edo hemen mozkor, edo hemen triste, edo ez, badaudela ere faktorea honi zerren duzuna, pues eski igual, ez? Bai, netako, importantea da, solastea mugetaz, eta nik uste dut ere momentu batean nasie gauden eta beldurtuek gauden ere, bai, ez? Guk saiotan, gaztekin saio honitzetan, badakigu gazteak daudela nasiek kontsentimentuakin eta mugekin ez ulertzean, baina ez dakit hau den ezetz bat eta orden jaurruntzen naiz, edo den joku baten parte. Nik uste ere bai, gaztetik behar dugun ere pixket argi ematea gauza hauekin, ez? Eta zeren kontsentimentua eta zer estrategiak dugun jakiteko, nik duda baldin badut, jazutzen nahi duzun, eski igual galetu barra datzut. Hori da. Ez? Eta galetuko da antinatural eta gelituko da ez dakitzer, baina neske da badena. Erra nahi dut bertzenaz, sortzen dire gauzak, desolosotasunak, kulpa, pile bat, sentitzen dugu kulpa, gazteek ere, sentitzen dute kulpa seksualitatean inguruen alde guztietatik. Iten badute egiten dutelako, ez badute egiten ez dutelako egiten delako, eta ez garenak igualen gazte ere ez, arra nahi dut ere. Bai, eta gure tailerretan ere, ohartzen gara gazteekin egiten dugunean lan, eta zain gazteekin, batzuetan esaten dute, gizonezkoek batzuetan esaten dute, ez diot galdetuko edo ez diot ukituko, igual uste du ez dakit, erasotzen ari naizela, orduan, horre ere gizonek batzuetan duten presio hori ere, handia da, eta orduan nola apurtu daitekeen hori, eta aldiz emakumeak esatute, baina ez dira etortzen orduan ere gana, honekin ez dut esan nahi, gizonek emakumeen atzetik joan behar direla, gero eta emakume gehiago daude, edo gero eta emakume gehiago gara, hausartzen garenak, hori, rol horiek edo estereotipo horiek puskatzen, eta orduan gu gara, ligatzera joaten garenak, edo saiatzen garenak, edo saiakera behintzat egitu dugunak, ez? Bai, igual egia da sexu hezkuntzak ematen duen aukera da, justo gaztetatik delako, baina nolabait, nola bakoitza, bera den rolean, ez lehitu zaion rolean, baizik eta bera den rolean nola mugitzen alden, ez? Eta ez berriz ere espero den horrekin, zungutiko zarelako espero da hauitea, baina gainera orain garaiontan ez dakit hauiteaz ongi dagon, ez? Pizke sartzen gara dudade ongi eta gaizki, hauiten badut ez dakit ongi dagon, hauiten badut ez dakit ongi sentatuko dion, orden ez dakit ni. Azkenan aigara ematen ez, dinamika batzuk igual izan daitezkenak nahiko konplejoak, eta hau uste dut gizonezkoek badutela unitz lantzeko ere bai, igual egia da, guk izan dugula lanketa bat lehenagotik, hasi garena ez, rolak aldatzen eta, pixka bat denek, baina uste dut sexualitatean bereziki, bai, emakume eta gizonek ez, nik uste dene behar dugula ez, kuntza sexuala, baina igual nola mugitu territorio hauetan, bai. Eta honekin lotuta eta sexu hezkuntzan ere egiten dugun zerbait importantea dena da ere autoestima lantzea, eta autoestima ere lantzen dugu zergatik. Zen autoestima handia duen pertsona batek edo altua duen pertsona batek seguraski errazago jarriko ditu mugak, hain zuzen ere bere gorputza eta bere izaera eta bere nortasuna maite duelako ere bai, ez? Eta orduan maite baldin bazara, nik uste dut horrela esatu dela, ez? Ematen ditudan hitzaldietan eta maite baldin bazara errazago maitatuko duzu, ez? Eta hau atzerago baldin bagoaz ere, nola maitatu dezakegu, maitatuak sentitu baldin bagara, ez? Familia askotan, ez? Esatute, nobia edo nobia duen, ez dakiz zer, ereduan, etxean izan baldin badu horrelako eredu bat, edo maitatua sentitu baldin bada jakingo du maitatzen, ez? Ez bada maitatua sentitu, igual ezin du hain erraz maitatu, edo, ez, errezago izango da txikimendu hori lortzea, orduan, autoestimarekin lotzen dut, bain zuzen ere, esan dudana, sexu hezkuntzan lantzen dugulako, eta uste dut ere oraindik badagoela lan handia egiteko autoestimaren inguruan, ez? Orokorrean, gure, ez dakit, ikusentzulen artean galdetuko bagenu, gure gorputzarekin pozik gauden edo ez, segurazki erantzun asko izango ziren ezezkoak, ez? Orduan, bai gure gorputzarekin, bai gure izaerarekin, bai gure bizitzarekin, ez? Non dago gure autoestima normalean, oso autoestima basua dugu, orduan, autoestima basuak ere ekartzen du, batzuetan mugak ez jartzea, batzuetan onartu
behar ez diren gauzak onartzea, eta hau da dena guztia gure kalterako, ez? Eta ez digu honik egiten, ez ditugu harreman oso zantzuak eraikitzen, ez? Orduan, bueno, pixkanaka, helburua da bai dela autoestima hori lantzea, gero datorrenari aurre egiteko, ez? Bai, eta erran hau ez dela bi egunetan iten, claro. Osea, zeinen garrantzitsua den autoestima landu ahal izatea modu sakon batean eta segida batean, ez? Haunitzek, nik salde hau haunitzen entzun dut, bai, sexologia mundu barrean eta kanpo nire bizitzan ere, bai, ez? Eta ni bertze bat maitatzeko ez maitetu araun nire burue. Baina gelditu hortan, ez? Eta galdera, igual, eta nola maitatzen nire burue, ez? Osea, iristen momentu bat erden dut, ja, baina nola iten da, ez? Eta igual, okurritzen altzaigu edo beretzen dugu interneten bapatean, ez? Eta zer egin, dela lanketa bat arron sakona dena ere bai, eta gehiago ez bali badugu izan maitasunezko referentziak, igual txikitatik, pues bueno, hor badagoela lantzeko kriston zera, eta adibidez, hezkuntza eremutik autoestima landu ahal izatea, eta harremanak nola funtzionatzen duten landu ahal izatea txikitatik, nire iruditzen zait zentrala. Bai, ezinbestekoa da hori, ez, eskoletan autoestima lantzea, baina baita etxeetan ere, ez? Eta batzuetan, etxeetan ere egin daitezken, eta familia giroan egin daitezken hainbat sexu hezkuntzako, ez dut jarduera hitza esan nahi, baina jokabide desberdinak egin ditzazkegu etxean, etxean bizi diren txiki hoiei ere, nolabait ere, erakusteko gu maite garela, ez? Demagun familia batean, ez? Bikotea baldin badut, eta nik seme-alabak baldin baditut, ni nire bikotea maitatzen baldin badut, haiek ikusiko dute maitatzen garela, eta hori bihurtuko da maitasun giro bat, ez? Eta aldiz, ikusten baldin badute, gore harremana arrotza dela, sistema bera ere, familia bera ere egongo da, hotza da, gaizki egongo da, ez? Da orduan, horrek ere eragina, igual ez oso zuzena, baina eragina izango duela haien etorkizuneko harremanetan seguro, ez? Orduan, eraiki dezagun ere, bikote harreman osasuntsuak alden enean, ez da, naiz eta aurreko saioan aipatzen genuen, ez? Krisien inguruan eta ez krisiak egon daitezkela, baina nolabait ere, defenda dezagun sistema osasuntsu bat, ez, eta aurrek ikusten baldin badute familian, ez, giro polita dagoela, atsegina bikotearen artean harreman ona dutela, segurazki haien etorkizuneko bikoteetan harreman positibo aukiko dute horrekin, ez? Baina aldiz, ikusten baldin badute, bikotea beti bronkan daudela, gatazkak, gaizki ulertuak daudela etengabe. Ikasiko dute hori, eta orduan hori segurazki, igualez, baina aukera asko daude hori errepikatzeko, ez? Eta zorionez, erreferentziazko harreman desberdinak izaten altugula. Hau da, maitasunezko harreman erreferente arron desberdinek. Igual ez dugu izan familian, baina igual bai izan dugu arron hurbileko bertze familia eredu bat, bertze familia maitasun bat, eta hoi nola den arron baliagarri ereiteko, ez, guk beti erraten dugun jarrera hau izateko, osea, azkenean ez da ez baduzu izan ja ez dakizu zerren maitasuna, ez? Bai, denek bilatzen dugu maitatuak izatea, osea, denek bilatzen dugu norbaiten dako signifikatiboak izatea, ez? Eta hau txikitatik, hiltzen garen arte. Bai. Eta hau gamarra gara ikasten, zetaz denek ez dugu maitatzeko modu, igual, hau da, elar samandi, solazten dena, ez? El arte de amar, bakoitzak duela bere modue, eta batzutan ulertzen da, bertzetan ez da ulertzen, batzutan da igual raroa, baina balio dit, ez? Niri balio data, eta hortan segitu beharra dugula lantzen. Bai, eta ez, batez ere gure aurre, gure seme-alabe, gure txikiek baldin dituzte maitatzen diren erreferenteak, bikote harremanak, aipatu ditudan bikote harremanak ere bai, baina ikusten baldin badute, haiek dituzten, ez, inguruan dituzten, heldu horiek maitatzen direla, mugak jartzen dituztela, segurazki hori ere errepikatuko dute haien etorkizunean, ez, eta orduan, bueno, hori importantea da, ez, eta egia da, gaur egun, zorionez, ere, familia eredu mota asko daudela, aniztasuna badagoela, ez, garai batean, bi emakumeen arteko familia bat osatzea, ezen ohikoa, ez, eta gaur egun adibidez, ohikoagoa da, ez? Edo bikote, banandu diren bikoteak gero berriz ere beste familia bat eraikitzea. Oda, zer nahi dut, gaur egun ez txikiek badituzte eredu desberdin asko eta familia eredu asko, ez? Gure garaian ez ziren nirekin ikasitako lagunekin alderatzen baldin badut,
familiak ziren oso antzekoak. Igual banaturen bat bai, baina orokorrean ziren oso antzekoak, ez? Gaur egun badugu ama bakarrak, ez? Aita bakarrak, bi gizonez osatutako familiak, bi emakumez osatutako familiak, orduan horrek ere ekartzen du nolabait ere anistasuna, ez? Eta gure txikiek ere ez hitzen baldin badira anistasun horretan, haien sexualitatea eta haien harremana beste gorputzekiko, beste pertsonekiko, askoz ere positiboa izango da, ez? Bai, adibidez, ez? Adibide bat emateagatik. Ni gaur egun izan ditzazken bikoteen gurasoak dira heterosexualak, denak. Nire familian ditudan izeba osabak gehienak dira heterosexualak, ez? Eta hemendik urte batzuetara segurazki hau aldatuko da. Demagunik semalabak ditudala eta segurazki nire alaba agian egun batean etortzen da esanez bere bikotearen gurasoak direla bi ama, ez? Gaur egun hori, bueno, gero eta normalagoa da, ez? Baina oraindik ere, gaur egun nolabait ere, keinu txikiekin ere, ez, harritzen dira gure aurrak, ez? Parkean ere, ezagun batek kontatzen zidan duela gutxi, ez? Parkean jolasten ari zirela, eta aurrak ezakizzer hortik, ez? Eta bikotea, musu bat eman zutela elkarri, eta aur batek horrekin, ez? Flipatu zuela gara, ez? Segurazki ez, etxean, horrelako keinuak ere ez daudelako. Orduan, horrekin ari gara, eta bueltatzen naiz, eskuartean genuen gaira, horrekin ari gara ere ezitzen, ez? Harritzen baldin bada, ez? Bi guraso elkarren artean musu bat ematen edo besarkatzen direnean, ari gara sexu hezkuntza egiten ere bai horrela, ez? Eta musukatzen ez baldin bagara, besarkatzen ez baldin bagara, aurrek ez badute eskura irudi horiek, ez? Horrekin ere ezitzen ari gara. Zer da, zerbait klandestinoa? Zerbait intimoa? Ez? Non gelditzen da orduan adierazpen askatasun hori etxean? Bai. Nik hortik pixka tiratzen, Osea, erran nahi dut, izanen dire familiak edo izanen dire bikoteak ez dutenak plazaratzen publikoki beren intimidade hoi, ez? Edo igual musu bat, izan daiteke bereiendako muga bat intimoa. Baina, eta igual etxan ere ez, Baina, bueno, beren harremantzeko modu edare bai, erran nahi dut, igual afektibitatea, bertze modu batera, edo, bueno, beren trianguloa ipatzen genuen ez, bertze modu batera funtzionatuko du, eta konpentsatuko du ere bai, ez? Baina, adibidez, etxe hortako txikiek, edo ezain txikiek, izan ditzaztela, parkean musikatuko diren bertze familien irudi horiek edo referentzia horiek, ez? Osea, aukeratuko du, baina bera garen da, ez, gaten gara hartzen kusten dugunatik, eta ez da bakarrik, bai importantea dela, igual, familiatik hartzen duguna, edo hurbileko struktura referentetatik hartzen duguna, baina badakigu ez dela bakarrak kusten dugulako bertze guztia. Beraz, pues bueno, bikote guzti hauek denek, ez, beren afektibidadea modu natural batean erakusten dutenak jende aintzinan, claro, gero honek ere kartzen du, nik zauntu dut ere bai, jo, ze inkomodoa, ez? Ginen denak hartzen eta hor zauden biek eskutik edo eskua sartzen ezakit, txika, inkomodatzen bali madantzu, erten duzu, beraien dako izango da zerbait segurazki modu naturalean atratzen dena, erran nahi dut, funtzionatzeko moduak 1000 badirela, eta kanpora atratzen garen bakoitzean, eskerrak 1000 modu batugula fijatzeko eta 1000 modu batugula ere zurgatzeko, ez, denetik. Baina nolabait ere hemen berriz ere ari gara gure mugei ez ere, ez, hitz egiten, eta jo, niretzat hau arrotzegia da, pues igual eskertzen dizuet, publikoan ez bazaizu inporta, ez, modu jator batean, horrelako mezuren bat transmititzea. Baina, hor bainik esango nuke, zer gertatzen zaizu zuri, zuk hori ikusten duzunean, ez? Berdin zait jarri dudan aurrauen ardibidea, ez, esaten duenean, bi hauek musukatzen, edo ni deseroso nagoenean ere beste goeraren bat, edo beste eszenaren bat ikusten dudanean, ez? Ez da, kanpotik dator estimuloa, baina ez da barruan gertatzen, barruan gertatzen den hori, da hain zuzen ere erreparatu behar dio danari, ez? Esatea, oiga, eta hau zeba, ez? Importantea da niretzat, edo zerbagatik da arrotza, da niri gertatzen da zaidan zerbait, eta niretzat importantea da, noski, baina hor igual, bueno, hausnartzeko momentu bat izan daiteke, ez? Eta arras ongi duritzen zaitu, batez ere, ez garelako plazaratzen zein den da justu egiten ez duguna, ez? Zer dagon ongi ina eta zer dagon gaizkina, baizeketan, garainan hitzak, bai, inkomodatzen den horretik, klaro, bai, ez? Zer egiten du gero horrekin, hor dago bere responsabilidadea, bere ardura, hor dago ere, bai, ez? Zer egiten dut, barnean mugitzen dagoen honekin. Eta erraten aldiot bikoteai, ez? Jo, ez bazaizu inporta, ez? Goxo erten aldiozu gainera, inkomodatzen eta, baina igual bikoteak batzen aldu bere muga aterran, pues ez?
Bai. Osa, nola jokatu behar dugun aldiero muga hauekin, eta gero, balin badugu kapazitatea, ardura hauetatik gure buruen aldaketa batzuk mateko on iten dakulako, ez aldatu behar garelako, aldatu behar dugulako zerbait, bueno, pues igual krisi bat ere bai, ez? Eta igual ongietorri bat ere internoki, ez? Barnetik. Bai. Eta hau ere lotzen dut, aipatzen dugunez, publikoan adierazten ditugun keinuak, begiradak, musuak, eta intimitate barruan ere, ez? Edo etxe barruan egin daitezkeen gauzak, ez? Eta hau ere oso personala den zerbait, eta bikoteen arteko zerbait da, ez? Badira, bikote batzuetan non egiten dituzten keinu guztiak, ez? Direla, nolabait ere oso intimoak, hau da, gelako atea itxita, ez? Eta badira beste batzuk, non, pues bai, berdin zaie plazan musukatzea, edo ondartzan, ez dakit, botata bat bestearen gainean egotea, ez? Horre ere, bakoitzak guk dugun intimitate kontzeptua ere norbanakoa dela esango nuke, ez? Eta orduan horre ere, bueno, intimitatea zer den niretzat eta zer den, ez? Ba, ez dakit, demagun etxean, komuneragoa zela, batzuk beti etxean komuneko atea izten dute, eta hori da niretzat muga bat agian, ez? Nire intimitatean nik komunean egiten dudan oro, da niretzat intimoa den zerbait. Beste etxe batzuetan komuneko atea beti irekita egoten da, ez? Ba, berdin logelakoa, edo berdin nik zurekin egiten dudan keinu hori, ez? Edo agian da gure artean dugun kodigo bat ere, edo ezarri gabeko, edo adostu gabeko muga ez adostua, bueno, ez? Orduan horre ere, bikote bakoitzak, harreman bakoitzak, eta ez, familia bakoitzak egiten duen hori, bueno, positiboa izan daiteke esan nahi dut, ez? Bai, eta zein importantia den intimidadea zer den erakustea ere bai, ez? Gorputza, bakoitzak bere moduan biziko dela, baina txikitatik igual, ez? Zure intimidadea zer den erratea ez, baina bideratzea, zer den zure intimidadea bilatze hortara, bai. Ez? Aurrekin pasten da honitz, ez? Osa, aurrek azkenan gehienetan, arraun espontaneoak, naturalak, eta, bueno, dena denekin, eta edo ez. Baina, nola erakusten altzaien, mantxo berten, zer den zuretako intimidadeaz, eta igual ni guraso bezala, bali banietz guraso, referentziat izaten alnaiz, edo ez. Eta igual nire intimidadea, justamente zurekin, erranduzuna, ez? Atea irekie komunia mundu guztiek, eta denak sartu atra, ez? Nik dutxatu bitartean bat barnera, igual hartzen alduzu naiz familiantakoa, hazi naiz hemen, ezin naiz hemen, baina nik igual klisk. Bai. Eta zein garrantzitsue, ez inposatzea edo ez gailentzea zure intimitate kontzeptue bertze persona batei. Hori da, ze bakoitzak izango gure intimitate nolabait ere maila, kontzeptua eta horrela ere hori da bizipena eta horrela adieraziko dugu, ez? Orduan, bueno, intimitatearekin bukatuko dugu gaur, ez da? Momentu intimo gehiago sortuko ditugu hurrengo saioetan, baina gaurko zonaino, ez da? Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.